Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri gaur ere, ostirala ailegatu da, arratsaldea da gainera, beraz, asteburua hasi egin dela esan dezakegu. Apirilak 12 dugu gaurkoa eta asteburu hau berezia izango da, igandean apirilak 14 Gasteizen sekulako jaia sortuko delako. Zergatik, korrika ara ailegatuko delako eta finale izango da. Animatu zaitezte. Baina oraindik ostirala da, esan bezala, eta gaur bi elkarrizketa edo elkarrizketa bat eta kolaborazio bat izango dugu. Hasteko maiatzaren 5ean, hemen konkretuki Iruña maiatzaren 4ean izango da, herrien besarkada Europar kanpainaren harira topaketa bat egingo da politika migratzaileak Europarrak salatzeko eta ikusarazteko errefuxiatu eta pertsona migratzaileen egoera zein den. Horri buruz hitz egingo dugu gaurko elkarrizketan, gainera oraingo epe hau garrantzitsua da, hauteskundeak gertu daudelako eta Europarrak besteak beste, eta orduan gaur Jokin Esparza eta Begoña Ugarte izango ditugu, Helpna eta Ikatik. Esan bezala, gero sakonduko dugu gai honetan. Eta kolaborazioari dagokionez, zinema ditua den Arantza Ibarra izango dugu gaurko edo asteburuko estreinaldiei buruz zinemetan zenolako filmak sartuko dituzten azaltzeko. Eta saioari esan behar nuen bukaera emateko, baina bukatzeko kolaborazio horrekin amaituko dugu. Aurretik, atzo musikatzen ekitaldia izan zen hemen Berriozarren, ez bakarrik Berriozarren, baina Berriozarkoan hemen izan ginen gu, Saloa Telebista, Berriozarko Institutoak txirularekin, marakekin, musikarekin, kontzertua saio bikaina eskaini zuten eta gero zuek ikusteko aukera izango duzue. Orain, has gaitezen saioarekin. Apirilaren 12ko efemerideak. 1983an Garziren Volver a empezar pelikula espainiarrak Oscar saria irabazi zuen. Bestalde, 1982an Euro Disneyk ateak zabaldu zituen Parisen. Egunkarietako azalak, hau da Diario de Navarran aurkitu dezakeguna. Lerroburu nagusian urtero Nafarroak 1200 DCA kasu berri erregistratzen ditu, gehiengoak iktusen ondorioz. Azaleko argazkiak hurrengo izenburua darama, Osasunak eta Saraik elkarrekin borrokatzen dute. Diario de Notiziasen titular hau nabarmentzen da, autogobernua eta zerbitzu publikoak hiritarren kezkak. Izan ere, hainbat aurpegi paratu dituzte alboan gizartearen parte diren herritarrena. Gara egunkariko lerroburu nagusian, 601 urte kartzelan pasatzeko mehatxua 57 euskaldunentzat irailetik aurrera. Azaleko argazkiaren ondoan bestalde hau irakurri daiteke. Assange atxilotuari estradizio kondenak eta salaketak. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu, Berria egunkaria lehendabizi. Goian iskin batetan, Ekuadorko enbasadatik kartzelara eraman dute Julian Assange, AEBak estradizioaren zain. Mundua atalean ipini dute hori eta horren azpian titular nagusian presoen elkartasun sareari 601 urteren kartzela zigorra jarri nahi dio fiskalak. Beherago hor korrikari erreferentzia egiten dion irudia agertzen da, Bilbori klika egin dio korrikak izenburupean. Eta bekaldean gainontzeko edukiak. Munduarekin jarraituz, gehiago espero zuten senideek izenburua daraman Berria, azpian Euskal Herrira pasatuz, etxegabe bat hilda Barakaldon bere autoan lo zegoela, ondoan eta kirolari dagokionez, Xamenek beste etapa bat irabazi du 3. eta orain 52 segundura dauka Jon Izagirre, Horren azpian eta kirolari jarraipena emanez beste albiste bat, itzulia maitagarri eta eskuragaitza
Kiwat Six Kirentzat. Eta ondoan mundua atalera bueltatuz, hasi dute alderdiek hauteskunde aldia, Espainiak inboluzio bati ekingo ote dion galdera airean dela. Azpian, Sudango armadak 2 urteko trantsizio bat agindu du, Al-Bashir agintetik kenduta. Eta amaitzeko, soinujolearen semearen kartela ikusi daiteke, gaur estreinatuko baita filma. Bukatzeko, Euskal Herria Irratiko webgunean Iruin herrira joko dugu. Hasiron 2 puntu. Gauzak beste modu zintzo eta jator batean egin daitezkela erakutsi dugu. Ondoan 2 albiste. Mikaela Paela antzezlana estreinatuko dute larun batean, eta bukatzeko euskaratik guztion eskola sortzen goiburuarekin eginen dute festa handia. Iruin herriko agenda. Apirilaren 14 arte Burlatako kulturetxean Ezkaban 1928-2018 erakusketaz disfrutatu ahalko da. Sarrera libre. Apirilaren 17 arte Iruñeko arte eskolak aniztasun hasi berria deritzon erakusketa hartuko du. Sarrera libre. Igander arte apirilak 14 Burlatako pintxoaren 9. astea ospatuko da. Dastaketa bakoitzak 2,2 euro balio du. Gaur goizeko 8etan CD Amaian udaberriko karpa hasi eginda. Sarrerak lehiatilan 20 euro balio du. Igandean bukatzeko apirilak 14 Gasteizek korrikaren finala hartuko du. Kontzertuak eta noski mezua irakurri egingo da. Goizean goizeruan lainotxo egongo da, ipar-mendebaldeko haizea nagusi, eguerdian eguzkitsu geratuko da eta arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Temperatura maximak gutxi igoko dira, minimoak egunaren amaieran izango dira eta hotz egingo du orduan. Larunbata goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da, egunaren amaieran erdi mailako lainoak eta goi lainoak ugarituz joango dira. Ipar haizea nagusi, temperatura minimoak nahiko jaitsi eta maksimoak nahiko igoko dira, izotza egingo du. Igandean zeru hau erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin lausotuta egongo da, baina ateria utziko dio. Goizaldean larunbatan baina hotz txikiago egingo du eta izotza Nafarroko zenbait tokitan soilik espero dira. Temperatura maksimoetan ez da gorabehera handirik izango, 15 eta 20 gradu artekoak izango dira. Haizea suabe ibiliko da, goizean norabide aldakorrekoa eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Iruin herriko albisteak, lehendabizi Zizur. 2019ari dagokion pasabide tasa eta ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea apirilaren 30ean itxiko da. Beraz orain ordaindu ahal da. Bestalde hautesle errolda kontsultatu daiteke ere jada. Jendaurrean dagoeneko udaletxean apirilaren 15 arte, datorren astera arte. Nana eraman behar da. Zizurretik Atarrabiara joango gara. Berdintasunaren alde maskulinitatea lantzeko tailer edo lantegi bat egingo da Atarrabian. 18 urte gorako gizonezkoentzat da eta inskribaketak dagoeneko egin daitezke. Zehazki apirilaren 25 arte. 012 telefonora deitu behar da. Atarrabiarekin jarraituz, kontribuzioa eta zerga bateratua borondatez ordaintzeko epea ekainaren 20ean akituko da. Xehetasunak eta informazio guztia Atarrabiako udalaren webgunean zintzilikatu da eta beraz han kontsultatu daiteke dena.
Atarrabia, Eguesibar eta Uartek sarean antolatutako irudantz jaialdiaren baitan, laugarren lehiaketa edo txapelketa koreografikorako deialdia eginda. Bi sari izango dira, bat 1.000 eurokoa eta beste bigarren bat 500 eurokoa. Azkenengo honetarako publikoak izango du hitza. Berak publikoak hautatuko du irabazlea. Izen ematepea maiatzaren 20an itxiko da eta oinarriak, eskaera orria eta bestelako informazioa aurrekoetan bezalaxe udalaren web orrian zintzilikatu dira. Bukatzeko aste santuan ekintzak egingo dira Gaztelekun eta puntatzeko aukera dago orain, apirilaren 17 arte, hurrengo astera arte. 17 azkenengo eguna esan bezala. Amaitzeko Iruñeko berriak. Emiliana Zubeldia konpositore eta piano jolea bizitza pilulak bildumara gehitu eginda. Ikusentzunezko ziklo edo ekimen honek Iruña hiriaren historiari arlo ezberdinetatik ekarpenak, arloak zientzia, musika eta bezalako alorretatik ekarpenak egindako emakumezkoak ikusaraztea du helburu, udal ekimena da. Gaur arratsaldeko 6etan omenaldia egingo zaio beraz Zubeldiari, Emiliana Zubeldiari, kondestable jauregian. Berri gehiago Nafar hiriburuari dagokionez. Iturrama Institutuko eta 6 elkarteko gazteek street arteko obra bat burutuko dute gaur arratsaldeko 4:00 Zitadela barneko harresi batetan. Migranteen arazoak irudikatzea helburu duen Inside Out deritzon nazioarteko proiektu edo ekimenaren parte da hau. Arratsaldeko 4:00 esan bezala eta armadaren etorbidearen parean aurkitzen den harresian. Lezkairun eta honekin amaituko dugu Maria Camino Oskozen omenezko kalea izango da. Gerra zibilaren biktima izan zen irakasle errepublikar hau. Tajonar eta Eguesibar kaleen artean kokatuko da. Atzo hemen Berriozarren musikatzen ekitaldiaz disfrutatzeko aukera izan genuen, han izan ginen, eta orain zuek disfrutatzeko aukera izango duzue. Pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika. Jaidira, beroa, orain berokoa. Horeta ez gaitzeko nahi zendua. Hauxe da gure leloa, gapo posiblea daki galdatzea. Elkarren artean konektatzea. Batzu jarriko zarete, hemen aurrean belaunikoa eta partitibak lurrean, bai? Eta atxekaldekoak zutik. Atxekaldekoak zutik jarriko zarete, eta altuenak atxatzean, bai? Venga, horrein igo igotzen da.
hauekin. Herri auzoetako enparantzara atera gara, musika klasetan egiten duguna erakusteko. Con el fin de demostrar la importancia que tiene la asignatura de música en la educación, hemos salido... Hementxe gaude bilduta musika ikasgaiari garrantzia emateko, bai? Eta orain jarraituko dute, hemen, Berriozarko ikasleekin gaude DBH bateko 3 genekin txirula joko digutela. Jarraituko dute pixka bat kontatzen ondoko ikasle hauek. Laurogeita hamasei ikastetxe hartu dugu parte mugimendu honetan eta 98.592 ikasle. Iaz baino 100 ikastetxe gehiago eta 15.000 ikasle gehiago. Gainera 17 komunitate autonomoen parte hartzean ere lortu da. Hemos participado 410... Bueno, eta orain, entzuko ditugu musikari hauek. Aurrera!
Primeroen aritu zarete, eskerrik asko. Bueno, berriro errepikatuko dut, musikaren garrantzia handia dela erabiltzen nahi dugu eta garatik gaude hemen Berriozarko espirituko DBH bateko hiruela. Bat F, bat F eta bat G. Zorionak, esan mutilak, esan mutilak. Hauteskundeak gertu daude, besteak beste Europarrak eta politika migratzailei buruz hitz egingo dugu oraingo elkarrizketan. Herrien besarkada Europar kanpaina abian da, maiatzaren 4an kontzentrazioa egingo da hemen Iruñean eta horri buruz hitz egingo dugu besteak beste Jokin Espartza eta Begoña Uharterekin. Europar Parlamenturako hauteskundeak gertu daude, erabakiak hartzeko garaia da, asko dago ze hausnarketarako eta politika migratzaileen inguruan asko esateko. Gure gaurko gonbidatuak horren inguruan arituko dira. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Beno, esan bezala asko dago esateko, izan ere topaketa bat antolatu da maiatzaren 5erako, Europar herrien besarkada deritzona. Zertan datza, konta iguzue? Bueno, ikusita gero eta indar handiago hartzen ari direla eskuin muturreko diskursoak zeinek errue botatzen diote gure gaitz guztiei, bai prekarietateri, bai langabeziari, edo delinkuentzia, edo matxismoa, edo migrante eta refusiatuei. Orduan ikusi zen, horren aurrean zerbait egin behar ginula orain hauteskundeari begira. Gainera, ez da bakarrik eskuin muturreko politika edo partiduak edatzen ari direla eta hien diskursoa beren ganatzen jendea, gero eta gehiago, baizik eta haien nolabaiteko haien tesiak bestelako partiduko gobernutan daudenak ere onartzen ari direla, hau da, baldintzatzen ari direla migrazio politikak. Eta orain da momentue, migrazio politika horiek ere, hauteskundari begira, hori kontuan hartzeko eta hori da eskatzen duguna, benetan konsiente izateko zertan ari garen eta zer nolako mundua, nolako deshumanizazio maila da alegatzen ari garen, ez? Eta horren aurrean elkartu ginen, pixka bat mundu honetan immigrazio eta refusiatuen munduan dabilen jendea, bai estadu mailan, karabanak pixka bat antolatutako sare horren bitartez, eta baita ere Europa mailan, eta orduan erabaki zen kanpaina bat egitea, erabaki zen zein leloa izan, leloa zen herri pertsona eta eskubideen aldeko besarkada, eta egitea maiatzak 5ean alden hiriburu gehienetan mobilizazio bat simbolizatuko duena edo besarkada, hau da, gu Europa fortaleza edo Europa arresiz betetako Europaren aurrean irikitzen garela besarkatzeko etortzen den orori, eta eskubidea dutela gurekin, gure eskubide berdinak izango dituztela, horrela konsideratzen ditugula, herritarrak, gu bezalako herritarrak. Pixka bat egoera humanizatu ere, hartzen ditugu batzuk gera garatutako herrialdetakoak eta dirudi estatus handiagoa dugula, eta hori ez da egia, pertsona guztiak gara, hemendik ere migrante pila daude, ia gehien ditugu Ameriketan familiakoren bat, edo Europatik, horrein gazteak ere Europara doazera lanera, eta guztion nahi dugu ondo bizitzea, eta hauei adibidez, euren etxean dituzten gudak hemendik antolatzen dira, eta gero nahi dugu angeratzea. Eta etortzen badira, orduan ez baduzu kontratua ez daki zer, gero eta legaltasuna gero eta injustuagoa da.
Gaur egun, legeak egiten dira gu babesteko, baina ez pertsonak babesteko. Ja da, ekonomi historia bat eta gure ekonomia. Eta gure zilborra begira eta orduan pixkat hori ikustaraztea nahi dugu. Dena berdina garela eta denak aukera berdinak izan behar ditugula bizitzeko. Bai, nahiko oinarrizkoa delako guztiak gizakiak gara, baina berrietan beti ikusten ditugu Mediterraneoaren irudi horiek eta inork hartu nahi ez dituela. Adibide konkretuak daude. Bai, telebistan gehien ikusten dena da Open Arms itsasontzia, hor portuan dutela, ez diotela baimenik ematen erreskatatzera joateko, eta hemengo beste itsasontzi bat dago, Aita Mari, oraintxe bertan Lisboan dagoela, eta hasteko egiten dizkiete, kotxeak bezala egin behar dute ITB bat, eta baimenak eta gauzak egiten diete inspekzio oso zorrotza. Beste baino zorrotzagoa, eta gero ja dena dutenean, oraintxe bertan esaten diete beste hitz batzukin, nahiago dutela jendea zuzenean Mediterranean itotzea, salbatzen saiatzea baino. Esaten dute, arriskutsua da hor joatea eta ekarri, denak Europa gera. Eta ez dugu esango Malta eta Italiak hartu behar dituztela guztiak, baina Europa gera, suposatzen da herritako Europa ez, deitzen zuten lehen, ekonomiko beste historia bada. Hori normalizatu beharreko zen, eta orduan hor daude, hori ez dira pertsonak, dira zenbakiak edo ez dakiz ez. Eta gainera, hor itsasontzirik ez badago, ez da ikusten, ez da gertatzen. Baina ehundaka hilda daude, egunero hildakoak daude, ez ditugu ikusten, eta dirudi ez dela zer gertatzen. Baina ez dute ofizialki ezer egiten, gero ez dute bolondresei joaten uzten, eta... Gainera, nik uste sartzen dela dena orokorrean politika, migrazio politika eta oso sakon eta zaila da ulertzeko, baina azkenean da nolabait esan da neoliberalismoaren eredu ekonomikoak eramaten gaitxo, orain rekursoak edo baliabideak zeuden bitartean ongizate maila ikaragarria edatu da, mantendu nahi da hori nahiz eta baliabide berdinak ez izan, eta zer gertatzen da, sistema honen barrenen orain ja ez garela denak sartzen. Orduan, krisi ikaragarria etorri da, prekarietatea tal, eta zeineri botatzen dierrue, etortzen direnei, eta etortzen direnei etortzen dira justo politika ekonomiko horien ondorioz. Haien lurrean energia eta mineralen harrapaketa, lurran lapurketa, hemen fabrikatzen diren armak eta salmentan elikatzen diren gerrak IES-ean, exodo hori da, hemen provokatutako zerbait da. Orduan... Eta gehienak herri aberatzak direla. Bai, eta zer gertatzen da, balio ez duenak hemengo sistema honetan edo produzitzeko, edo konsumitzeko, sistema mantentzeko, kanpoan gelditzen dela. Orduan, azkenen provokatzen direla pobren arteko gerra, eta nola batxe izkutatu arazi benetan krisi hauen erantzule. Eta erantzule dira, gobernutako, ditugun gobernuak men egiten direlako horrelako politika ekonomikoei, eta gero transnazionalak. Enpresa transnazionala handiak, eta horiek dira zuntzitzen ari direnak hango. Eta ingurumena, eta gero eta jende gehiago da, aldaketa klimatikoaren eraginez, lurraldeak ere utzi behar dituztenak. Orduan, hori importantea da hori kontutan hartzea, eta gure bizimodu, zerbait badugula denak hortan ere, kontzientzia hori hartu behar dugula, gure bizimoduan gatik, edo gure bizimodua sostentatzeagatik ari dela jendea desplazatzen. Eta justo horiek sartu nahi dutenean ixten dizkiegu mugak, eta, adibidez, mugak kanporatze edo
nola esaten da, externalizazioaren politika hori da, politika zuk esan duzun bezala, benetan, deitzen denak nekropolitika, azkenen usten ari gara, nahi edo zeharka jendea hiltzen. Eta hori ikaragarria da, eta horretaz... Eta dirutza sartzen da, jendea... Esaten zuten, 2014-etik 2016, 17.000 milioi euro sartu dituzela Frontexen, segurtasunaren mugetan segurtasuna mantentzeko horretan. Eta dela, gainera, saiatzen ari gara, kanpoko herrialdeak egiten, bi aldetako akordioen bitartez, ez? Esan nahi dut, ematen zaiela baliabideak amugak jartzeko guk ez izateko hemen, alako arazorik eta ez dira gainera, egin diren, orain arteko egin diren, Italia-Libiakin eta Espainia Marokokin, eta gero Turkiarekin ez dira justo gainera giza eskubideen defendatzaile sutsuak, herriak diot. Orduan... Bai. Hori ikaragarria dela, eta gero asko hitz egiten da Brexitari buruz, eta Europa, mugarik gabeko Europa, eta baina gero bai. Orain buruatu zaitere asko beratzen dugula estatu batuetara, eta Trump segaiztoa den egin behar duela arresi hori Mexikorekin, hemen baditugu gure arresiak, guk egiten ditugu, ordaintzen ditugu, baina besteari begiratzen dugu, eta hori bai esaten diogula, maltzurra den gaiztoa, baina guk oso onak, baina baditugu gurea. Eta gainera, alde batetik duela gutxi, hemengo gobernuak esaten zuen, humanizatu nahi zula migrazio politika, eta bai, eta Aquariusekoak ekarri zituzten eta horrela, eta uain sartu da beste guztikin batera mugak externalizatzen eta politika berari gaitzen eta mugak izten, eta Aita Mari bezalako barkuei ateratzen ez uzten. Aitzaki, papera aitzakikin, baina hori da ateratzen ez ustea, jakin da jena hiltzen ari dela. Eta itxasontzionek hauek ere geldik egoten dirutza gastatzen dute. Eta gero, ez da dena bola bat da. Eta desegituratzen ari dira, publikoa zen, salvamentu maritimoko egitura osoa, ez dute, esaten dute hegazkina radarrak ez dituztela konpontzen, hori Elena Marino salatzen zuen. Eta dirutza, eta gero ez duzten jendeak haien ordez egiten ari direna, saiatzen egiten ari dena. Instituzioak egin behar zutena, jendeak hartzen du bere gainen, eta ez diete uzten. Elena Malero aipatu duzu, horien dela gutxi arte, hor zegoen ezin zela, bazukan hor judizialki, ez da kriminalizatu egiten dute elkartasuna, argi dago. Eta aipatu dituzu ere, bolondresei jartzen dizkieten trabak. Orain ere badago, orain 2 urte direla Sevillako suhiltzaile bat, ere olako itsasontzi bat egon zela, eta gainera egin zutela dena legalki Erromarekin hitz egite eta ez dakiz ere, eta orain, hori da, ez zaio ezer gertatuko. Pasatuko du orain egoera txar bat, ez zaio ezer gertatuko, baina hori da bestei esateko zuek kontuz, zer egiten duzuen, hemen baduzue makila emateko. Bai, ez dela balden, Elena Maleno berak esaten doz, gozo gogorra egin zaiola dena, ez eta ongi atera, baina da zure, eta da, zuk diozunak, kontu zibili, hori da guztien dako mesua. Kontu zibili, hemen gaudela, eta kriminalizatzen ari dira jendea salbatzea. Oso gogorra da, ez gara konturatzen, ez gara konturatzen, edo bizi garen mundu honetan, ez gara inkonsienteak, ez gara konsienteak. Eta ez gara konturatzen, historiaren zehar beti egon direla pendulo esaten dutena, agian hemendik urte batzutara gu edo gure semeak izango direla horralde egin behar dutenak, eta zer. Gustura egongo ginatek pentsatzen horrela tortekotuko dutela. Gero hori gertatzen badare, ziur daudela beste tuntun batzugu bezalakoak saiatuko direla laguntzen. Baina ez da hori... Hori izaten duzula, egia da, hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu ze gogorra den dena zen, baina badago beste alde bat, eta da, badagoela jende pile bat, eta hori kanpaina honekin ere, hori zen pixka bat transmititu nahi egin jona, erakutsi badagoela Europan ere jende pile bat, eta talde pile bat, ez dagoena ados politika horrekin, eta ados eta konpromisok hartzen ditugula benetan,
elkartasunez, nolabait gizatasunaren Europa bat eraikitzeko eta berdintasunean eta oinarritutako Europa baten sinisten duguna, ez? Eta pixka bat hori bada baita ere, zen beti kontatu digute edo sinistu dugu nolabait garapena edo gizartearen garapena oinarrituta dagoela jendearen arteko borroka eta irabazten duena da indartsuena, eta orain ere hori da, izbazara horren barren sartzen eskluitua, kanporatzen zaituzte, baina antropologo modernoenak, eta gainera esaten dute gizarte garatuenak edo kultura garatuenak izan direla haien jakintza elkar trukatu duenean eta haien teknologia eta elkarren art auzolanen. Eta horretara bueltatu behar dugu, eta hori da eraiki behar duguna. Eta justu pentsatu behar dugu etorkin eta errefuxiatuen etortzeak aberazten gaituela zentzu horretan. Irikitzen, aberazten gaitu bai kulturalki bizimodutan, gure bestearekiko jokamoldean, asko ze irikiguak egiten gara. Eta pertsona interesgarriak direla, azkenean handik etortzea pasatu beharreko guztiarekin eta hala ere bizitza salbatzea ere suposatzen duelako, baina azkenean daukaten kontatzeko guzti hori edo ausardia hori, ez? Bai, hori da, bai. Eta, badutela, gu bezalako pertsonak direla, garatzeko eskubide guztia dutela, gu baldintza berdinetan garatzeko, eta aportatzeko gizarteari guk gaur egiten dugun. Eta gainera beste kulturetatik etorriak badutela gure kultura aberasteko aberasteko almena. Eta gainera, ni sorte auki dut eta pizkat bidaiatu egin dut, eta horietako herrietatik joaten zera bizikletarekin gustoko dut bidaiatzea, eta edozein etxetan onartzen zaitute. Eta ez dutenak, gutxi dutenak, ematen dizute dutena. Batea, ez daki zer, eta gustatzen zaie auzokoekin etorri eta hitz egin eta kontatu eta oso kuriosoak dira. Eta hori oso aberatsa da, baina guk hemen gaude gure munduan itxita, eta ez dugu ondokoarekin hitz egiten, gaude ja pixka bat deshumanizatuak, eta hauek etortzerakoan agian berriz egin dezakete gu humanizatzea. Agian da bultzada bat, justo bide horretan, prozesu horretan, berdintasun eta elkarbizitzaren prozesu horretan. Gure mundua da diruaren inguruan dena, eta eurek dira, horret dago guztiratu, baina orokorrean mundu musulmana eta da oso irekia eta pertsonari begira eta lagundu ondokoari eta claro, hemendik musulmana. Baina errizketan diskurtsoa interesatzen duelako ere, hori da sortzen den diskurtsoa, interesa hori dagoelako. Azkenean sistema berberaren parte da dena, ez da dena kasualidadea. Ez da dena kasualidadea, ez. Orain jazten dira hitz egiten ere, hemendik ez dakiz batera, Espainia izango da musulmana. Eta zer, eta kristaua, niri berdin zait, musulmana, kristaua gainera gezurra da, baina, zer, pertsonak izango gara edo ez. Hori da historia azken finean. Bai, ona edo txarra. Bai, edo budistak, edo zer. Niri erlijio berdin zaizkit. Baina hori ez da arazoa. Aurre iritzia asko daude eta berreziketa bat ere beharrezkoa da, ez? Eta horrelako topaketak adibidez, beharrezkoak dira, hori ikusarazteko, ez? Eta nola ikusten duzu ez joerak dauden politika hitz egin dugu, baina herrian, gizartean? Egia da oso erresa berenganatzen ditugula, beldurra handia daukagulako sistema honetatik pixka bat kanpon gelditzeko, errez sartzen digutela beldurrek. Beldurrek adibidez, inbazio bat dela etortzen ari direnak, eta ez da horrelan. Herrialde, errefuxiatu gehienak hartu dituzten herrialde siriatik ateratakoak dira inguruko herrialdeak, eta ez hau. Esaten dute hemen Europara ailegatu direla azkeneko urteetan 10.000 pertsona bat bakarrik.
Esan nahi dut, badagon ez dela inbasioa, ez da lehen bezala, beti etorri da jendea, beti joan da bezetokitara, ez da problema izan haren arte, 2000 urtean jende pile etorri zen eta zengoen problemarik. Claro, orduan etortzen zen jendea lanera eta orduan bazen lana eta oain bakarrik usten dugu sartzen balio zaizkigunak guk egin nahi ez ditugun lanak egiteko, ez? Lanak entzen digutela. Lana ez digute kentzen, egiten dituze guk nahi ez ditugun lanak, eta besteak daude gu bezain prekarioak, eta gainera esplotatzen ditugu, eta prekarietate maila horietan prekarioenak eta maila basuen dauden alanean ari direnak. Eta gero orain historia nola ditzen dute bisa oro derdakik da diru pila bat baduzu, erosten duzu Espainian, ez dakit zen badudan, kriston etxea oso garestia eta orduan ematen dizuten nazionalitatea zuzenean. Osea, hori ez da, dirua da, historia, eta dirua baduzu erosi dezakezu nahi duzuna. Eta gero esaten dute hor pertsona guztia berdina gara, ja, una mierda, hori ez da egia. Eta gero asko legalitatea, eta ez dakit, gaur egungo legalitatea ez da justua, eta legalitatea onartzen dugu nahi dugunean, bestela hori ez da hain garrantzitsua. Gero esaten dute gure prestazioa gozasun... Probesten dutela. Bai, eta badira datuak lehengunen elpaisek ekartzen zitunak, hori ez dela egia, ez da egia. Bai, hau dira lau, baina gero hemen ere, jendearen artean. Gero, beste gauza bat da, impostuak guk bezala ordaintzen dituztela. Esan nahi dut, aportazioa eta gero aita ere, esaten dute, horrekatzen ari direna gure zaharkitze maila hori, horrekatzen ari direla. Langilea falta direla, hori da. Eta, edozein modutan, beste gai bada, baina burura etorri zait, lehenko batean entzuten nion lagun bateri itzaldi batean esaten zula, asko ze divisa gehiago, diru gehiago etortzen dela Afrikatik Europa aldera, Europatik Afrikara joaten dena baino, eta esaten zuen ikusteko izango zen, zer gertatuko zen, Afrikak itxiko balitu bere mugak, eta bere baliabide naturalak eta errekurso mineralak eta energetikoak ezingo baziren Europaruntz pasatu. Edo itxiko balitu bere zaborra, teknologi zaborra eta zaborra guztiak bere herrira, Afrikara pasatzeko. Izango zen, Europa... Afrikar bat, mutil batek, WhatsAppetik bidaltzen duten bideo baten, momentu baten esaten du. Afrika prest dago Europa gabe bizitzeko, eta Europa kontrakoa. Hori da. Askotan esaten zuten, gure arazo bakarra da, edo gure arazoa konponduko zen, Europa joango bali, Afrikatik joango balitz, utzi bakean ez. Orduan, esan bezala, maiatzaren 5ean ekitaldia, eta gero zuen... Barkatu, maiatza 5ean da Euskal Herri mailan Durangon, baina Iruñan egin behar dugu lauan. Bai, lauan eguerdiko 12etan. Hori da. Bai. Eta gero, zuen egunerokotasunari dagokionez, bolondrez moduan, zer da egin duzuena, ze planak dituzue borroka honekin jarraitzeko, zer egin dezakete hiritarrek? Gu altoratuta gaude talde batean, eta konbidatzen dugu jendea, irikia gaude eta gainari jendea behar da, gure bileretara etortzen, eta gure lana bereziki da, gehien batez, elkartasuna behar dutenekin, gero salaketa politikoa, eta gero sensibilizazioa. Orduan hor gaude kalean, aldugun mailan, jendeari helarazten hemen esaten ari garen guztia, ez? Eta, bizi garen historia momentu honetan, zer den benetan gertatzen ari dena, eta gai potentea dela, eta orduan pixka bat gerota gizarte solidarioagoa bihurtu nahien, orduan hortan denetatik konzentrazioak egiten mariren inguruan, kanpainak, aldugun badago jendea joaten dena kanpamentutara laguntzera, edo onera etortzen den jendea laguntzen. Hemen ere lan asko dago.
Etortzen da jendea eta, klaro, etortzen da eta ez du inork ezagutzen eta galduta egoten dira, eure laguntzea, paperak egiten, edo ezakiz edo kafe bat hartzen, onartzea, gauza normalizatzea, gauza txikitan ere txikikin asko egin daiteke. Eta batez ere sinestu esaten dizkiguten barbaridadeak hori etortzen direla guri zorratzera, ez urra da. Onartzea, normalizatzea historia eurekin hori da ondon daukagu eta zu beste bazera, eta ez horrela begiratu. Agian hori lortzea izango zen importanteena. Hori lortzea izango zen. Aurriritzi horiek ez izatea eta esaten ari garena eskuzabalik jendea onartzea. Ezabaltzea zikinkeri hori, gezurra dela gainera, horrekin ez da behar inora joan, ez da behar ezer berezik egin, baizik eta barneratu, konturatu zer den historia, eta onartu ondokoa den bezala eta jazta. Eta hori erreza dirudi, baina oso zaila da. Bai. Ez dakit zerbait gehiago azpimarratu edo nabarmendu nahi duzuen aipatu ez dena? Orain bertan. Bihar arte gaitezke, baina... Bai, luze da, bai. Baina, bueno... Ni uste dut orokorki badagola... Bale. Badago webguneren bat edo jo dezakegun edo fizikoki egoitzaren bat jo dezakeguna hori gaian sakontzeko? Bueno, gu elkartzen gara normalean, orain plazaran, badakizu zer den, ez? Orain konponketetan ari dira eta horrela, eta pareko egoitzan batean... Kale nagusian. Bai, kale nagusian, elkartzen gara, astelenetan normalean. Eta edo zegoz badago baita ere, Iruña harrera iria bezala sartzen bazara, bai Facebooken, bai olakoetan, eta saretan, hor hartzen da informazioa. Eta zure kamiseta gainera, kamisetak erreferentzia egiten du... Bai, kanpainari, besarka da kanpainari, hemen 5 jartzen do, hemen Iruñan badakizu hemen 4 izango dela, baina hau da gure logoa, agertzen dena, esan behar dago, ongi etorri errefuxiatekin batera ari garela Euskal Herri mailan, eta logoa bat, guain korrikan atera da askotan. Eta, jakiteko. Bale, orduan eskerrik asko gurekin egon izanagatik, eta hurrengora arte, hurrengo bat ez dagoen. Beste gai bat endako. Eta mi esker zuei aukera emategatik. Bai, eskerrik asko. Aukera emategatik bai. Gero arte. Bale, agur. Ostirala da, beraz, zinemetan estreinaldiak izango ditugu gaur. Eta hauek ezagutzeko, gaur Arantza Ibarra zinema aditua izango da gurekin. Horrekin bukatuko dugu gaurko saioa, asteburu ona pasa, gogoratu igandean Gasteizen korrikaren finala ospatuko dela, eta datorren astelehen arte. Apirilak 12 dugu gaurkoa ostirala, beraz estreinaldiak zinemetan. Arantza Ibarrak azalduko digu, arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon, zuei bai. Zer modu zaude? Ondo, bizka bat ostirala batzutan heltzen denean egoten zerako nekatuta, ez da? Bai, bizka bat. Nabaritzen da, bai. Nabaritzen da, aste guztiko, pixua. Sama, bai. Bai, datorren astean aste santuak datoz, ez? Behintzat, bai. Eta aste santuan eukiko dugu pixka bat, igual aukera, ez? Zuk ez dakit eukiko duzu, baina pixka bat, saiatu bergara, ez? Bai, oraindik ez dakigu, ea. Gainera, zure kasuan neko lanpetuta, zure dokumentala esamarroen laburmetraiaren horrekin, ez? Laburbira... Bai, egon nintzen pasan astean Iruñan, Kondestablen, eta lekua asko gustatu zitzaidan bertan june emateko, pantaila eta soinua eta oso ondo, posik atera nintzen, gero jendea hitzaldi, kolokio bat ez, hitzaldi bat
eukin nuen hor, eta jendea ikusten zen oso interesatuta, eta normalean egoten zarenean hizketan, eta jendea ikusten duzunean, pixka bat, arretarekin eta entzuten eta hori dena, postu egiten zaitu, egia esan. Eta gero tortzen zaizu jendea, bai pixka bat komentatzera, gero batzuk ez direnak hau sartzen igual, bertan momentuan danan aurrean esaten, gero etortzen zaizu esaten, zerbait igual film laburari Juneri buruz, eta horre gauzak, eta egia esan gustura gelditu nintzen. Eta eraso imotzen bai egon nintzen, hori igandean, 30ean egon nintzen, eta izan zen beste erabateko leku bat, bertako ondoko jendea joan zen, Aizarotz, ondoko herriko asko joan ziren, eta batu zen talde oso polita gero danon artean hitz egiteko, eta iruditzen zaidan beste erabatera zineari buruz hitz egiteko aproposa eta bukolikoa bai, animaliz gainera Junen ikusten dira oioak, ikusten dira katuak, baserri bat dago hor, eta lekua bai izan aproposa, hori emateko. Orduan, Iruñaren txanda iritsi zen mundu osotik buelta horretan, badabilelako... Hori da, ebili da hain leku askotan, gero Iruñan egotea ematen du pixka bat, apostasuna, esan da, ia, amaiera ez dakit, baina bentsat amaitzen bezala, Juneia maiatzean, hasi zen, aurre estreinua izan zen Fant zinemaldian, hor aukeratuta sail ofizialean egon zen, eta hor izan zen pistolatazoa, azten danean film labur bat, oinez, eta ja maiatzen orain egingo du urte bat. Eta badakizu film laburrak eta urte bat egoten dira, eta batzutan mugitzen dira asko, batzutan ez, Juneren kasuan pozik nago ze asko mugitu da mundu guztian, Indian, Ego Ameriketan, Ipar Ameriketan, Afrikan, leku askotan egon da, eta orduan, maiatza heltzen ari da, eta parte batetik batzuk esaten dira, eta noiz egongo da interneten? Noiz ipiniko duzu interneten, jende guztiek nahi duelako ikusi, normala dan bezala, hor errestasunarekin, eta, gitxi falta da, ja, entzat urtea egiteko. Eta ibilbide polita? Bai, egia esan oso polita, jaialdi askotan egon da, jendea bentsat gustura, eta ez bakarrik nagusiak eta gazetxoak ere bai, gazetxoak, orain dela gutxi izan didatek etxon egon zinela ikusten Laburbiran, eta klaseko talde handi bat joan zela, eta bera andereñoak komentatu zidan, danak egon zinela zaten, ostra, Junezen bat gustatu zaie, eta horre gauza beti gustatzen zaizu. Eta gustatu zitzaidan beste bat, Durangoko azokan egon nintzenean, Junerekin, batek esan zidan, hau lantzeko, heriotzari buruz lantzeko umeen artean, eta ikastolan aukera egongo da, eta esan nuen ez dakit orain jaialdietan dago, inoiz ez zaite pasatu burutik horrelako zerbait, ez? Nik egin nuen, historioa kontatu nizun bezala, ezin da amaiera kontatu, baina, heriotzari buruz hitz egiten du, egia da, eta baina beste ikuspuntu batetik, ez? Eta orduan, ze pentsa eman zidan, ez? Hori izan zidanean emakumeak, bai. Baina egia da, zure kasuan, bai lotura izan duzula, umeekin, umeendako idatzi egin duzulako, hainbat liburu... Hori da, egia da, nik June idatzi nuenean, pentsatuta neukan, ezke asko usatzen zait, umeen munduan murgiltzea. Eta ezakit zergatik, hori ondo mote, da gauza bat errestasuna daukadala, umeen munduan sartzeko, igual ohituta nagoelako, ero fantasia asko daukadalako, ez dakit zergatik dana, baina... Eta dei hori daukazula, ez? Tendentzia hori ez dator inondik baizik eta... Karo, eta orduan hortik hasi nintzen, ipuinak idazten, ipuinak margotzen, hor puntutik hasi nintzen eta asko gustatzen zait, beste gauza batzuk egin du nagusientzat bebai, baina hori da, esango dugu, hor daukat hori puntua askotan, ez? Joaten nahi zela horra, ez? Eta orduan, heriotza adibidez, Junen heriotzari buruz hitz egiten da, film laburra da eta txikia da, baina beste erabatera ikusten da, eta umeak eta heriotza da, ez du, ez? Ondo, maten du ezin dela izan, ez? Bai, babesten zaie, bereizketa egiten da. Gehiei babesten zaie ere, bai, eta ez heriotza bai hasi behar gara beste ikuspuntu batetik, ez? Ikusten, ez da, dano dakigu pertsona bat faltatzen denean, ez,
triste dano gaudela, hori dana, baina Bizitzaren partea da. Bizitzaren partea da, eta hartu behar dugu bestera batera ikasten joan bergara, ez bestera batera hartzen. Eta orduan da, lantzeko eta hori irizten zaitu, bai, ondo egon aldela. Bai. Orduan June estreinatzen jarraitzen du, baina ez da estreinaldi bakarra, ez? Ez, egia da, bueno, aste bukaera honetan daukagu estreinaldi asko. Beti egoten dira estreinaldi asko, baina nik uste dut orain aste santuak edo datozenetik, bai, hazen dut, venga, aste bukaera honetan hasi behar gara film askokin. Eta daukagu danetarik gainera beti bezala, danetarik, hasiko gara Dobles Vidas, Frantzitik dator, ni baduzu ikusiko dugu lehen trailerra, Disculpa el retraso. Nunca eres puntual. Tenía que ver a Laura. Está caliente. ¿Qué Laura? Se ocupa del desarrollo de la edición digital. Ah, sí. La chica brillante, recién graduada, que tiene ese estilo de depredadora sexual. La conozco. Estás aquí para cambiar un poco las costumbres. ¿Hasta dónde? Eso me lo tienes que decir tú. He comido con Alan. De acuerdo. ¿Qué tal? Se encuentra bien. Pues me alegro. Se encuentra bien. Genial. ¿Y lo de mi libro? No voy a publicarlo. Creía que lo habías entendido. Vamos a hacer un audiolibro. Pensaba en pedírselo a Catherine Deneuve. Por lo visto es simpática. Punto final. Toco madera. ¿Sabes? Es como Thomas Bernard, que publicó Extinción y se murió. ¿Los escritores tienen derecho a inspirarse en personas reales? He leído tu libro. Sí, se me conoce. No es muy difícil identificarme. Bueno, visto así, toda ficción es un poco autobiográfica. No me gusta cómo habla de las mujeres. ¿Qué es lo que te molesta? La trata como un objeto. A lo mejor a ella le gusta. ¿Estás seguro de que Alan no se ha enterado? ¿Crees que sabe algo? ¿Crees que es su manera de vengarse? ¿Me estás engañando, León? ¿Por qué dices eso? En una pareja el deseo no es el principio y el fin de todo. ¿Prefieres vivir en la hipocresía? No es hipocresía, llevamos 20 años casados. ¿Y no has pensado, bueno, es solo una idea, en hacer un audiolibro de Punto Final? Se lo hemos propuesto a Juliette Binoche. ¿A Juliette Binoche? Sí. A lo mejor podría mandarle un mensaje, si tú... Si tienes su correo, podría... Bueno, ikusten duzu bezala, Olivier Assayas zuzendaria, Juliette Binochekin gustatzen zaio lan egitea, eta hemen berriro dauka, berarekin. Eta hau da, Woody Allenen estiloko filma pixka bat, komedia puntua, Parisen, Juliette Binochen gizona da argitaletxeko batekoa, beraren idazle esango dugu ezagunena, liburu bat idatzi du eta ez zaio iristen ona dela argitaletxekoari. Gero joaten gara ezagutzen apurka-apurka hori idazlea dela Juliette Binochen esango dugu amorantea, ez? Eta bere pentsatzen du bere gizonak ere bai daukala beste emakume bat. Bizitza bikoitza daukate horregatik, hemen epitzen da Dobles Vidas, eta orduan, kriston naztea dago, baina drama gabe esaten duen bezala. Onartuta daukate, egiko du, esan beste urte gainetik, eta igual bere gizonarekin hitz egin beharrean, hitz egiten du bere amantearekin, idazlearekin, gauza asko gaetik, beste batzutan. Dana, normaltasun handia sartuta dana, baina kriston txokolatea dago hor, bata bestearekin. Eta batez ere, argitaletxea, bera aktorearena, Juliette Binochek aktorea da, eta aktorearena egiten du, eta orduan asko hitz egiten dute irakurmenagatik, argitaletxea gero eta gutxiago irakurtzen dela, baina batez ere papera bai, ero ez, ero digitalizazioa, liburuak danak izan behar diren liburu, e-bookak, horren eztabaida handia dago bai, eta gero beraien arteko nazmenak, asko. Eta orduan, ikuste dut hau egon da Benezin, Toronton, Chicagon, Sevillan ere bai aurkeztu zuten film hau, eta esaten dute Olivierren pelikula hau oso divertigarria dela. Gustatzen zaio nahi daukanak elkarrizketa asko eta hueltak eman, eta badakizu Woody Allenek egiten duen estiloko puntuan, baina frantziarra, esango dugu. Niri hau zuzendaria gustatzen zait asko, Bai. Gustatzen zait, asko gustatzen zaio, batez ere oso sakona da,
baina hemen eza divertigarria eta sakona izaten da oso zaila, ez? Ez da erreza sakontasun bat emotea eta divertigarria izatea. Bai, hor ja gehiago draman sartzen ari zara, ez? Hori da, claro, eske askotan jendeak betzatzen du divertigarria izateko izan behar dela, txorakeriak, ez daukanak zentzurik, ez? Eta ez, eukial dute elkarrizketa sakonak, ez? Eta, baina, bueno, beraiek ere bai pertsonaiak hartzen dute, esaten dizuen bezala, bera, Juliette Binochek egiten duen papera, pentsatzen du beren gizonak, badaukala beste bat, berak ere badauka, baina ez dute dramarik eroan, zaten hartzen dute, ohituta gongo bat ziren bezala. Lauak pozik. Hombre, ez pozik, baina ohituta bezala, ez? Osea, hor puntuan dago, eta horren nazteak ere bai, ez? Eta asko esaten dizudan bezala, liburuaren eta horren munduan, ez? Murgiltzen da filma asko, ez? Maitasunaren munduan eta bai irakurmenaren, ez? Munduan oso interesgarria da. Bai, interesantea bai. Eta, amendik interesgarria joango gara beste gai batera, pizkat sakonagoa eta dramatikoa puntoa asko daukana. Soinu-jolearen semea, el hijo del acordeonista, Bernardo Atxagaren liburua, Bernardo Atxagaren liburu bat eramatea aurrera, zaila da, ez? Eta hemen Fernando Bernuesek antzerkian eraman zuen lehenengoko bider hau, soinu-jolearen semea. Eta Tantaka konpainia antzerkia, da Fernando Bernues Donostiko oso ezaguna da, ez? Bai. Florido Pensil, Novecentoan beste antzerki egin izan ditu, eta hemen soinu-jolaren semean, aktoreak agertzen dira garai ezberdinetan, ez? Umea, gaztea eta nagusiagoa, ez? Orduan aurkitzea horren beste pertsona, lagun bi, ez? Beraien artean, biak egon behar direnak, hiru garaietan, aurkitzea horrek aktoreak eta euskeraz, eta oso zaila izaten da, ez da lan erraza, aurkitzea lehen, itxura bateko, eta euskeraz jakitea, eta orduan ikusten dut castinga eta hau egiteko, eta oso zaila eukiko zuela hau lortzeko, eta Huelbako jaialdian aurkeztu zuten, Eneko Sagardoi, Xabier Perurena, hemengo ezagutzen duzuen bezala, aktore asko daude ezagunak ere bai. Eta orduan, dano dakigun bezala, bi lagun umetatik, Obaba herrian, eta bebain azten da Kaliforniaz, zelan bat David deitzen dana ez, joaten da, pixka bat iez bezala ez, Kaliforniara, beraien arteko banandu egiten dira ez, honek lagun biak eta militarrean sartzen dira, eta horrek eramaten dien ez, arazoak eta gauzak. Hau dana, gero konturatzen gara Daviden aita dela akordeonista, ez? Akordeoia jotzen duena, baina bera zelan konturatzen danean, ez? Frankismoari laguntzen ari dela, eta orduan berentzak hori oso gogorra izaten da, ez? Eta hortik aurrera azten da, pixka bat, ez? Sartzen gero eta gehiago, ez? Bietatik bat, politiko ideologia puntu gehiagoan, eta bestea pixka bat militar puntu gehiagoan, ez? Orduan, da pelikula sakona, oso zaila, ez? Hau gaia daukan filmak, beti jendea goten da pixka bat, ez dakit zelan ezan, baina ez dakit, batzuk ezin dute ikusi, beste batzuk bai, batzuk, ez? Oraindik zauri asko daudela, orain dela gutxi gertatutako zerbait da, eta oraindik ondorioak eta daudenez ez... Horregatik, ez da erreza. Ze beti egoten da parte bat, egoten da beste bat... Ez da erreza pelikula bat egitea gai honetaz, ez? Eta adibidez, bera, zuzendariak esaten du elkarrizketa batean, naziak eta berak ikusi zuela elkarrizketa bat, ez dakit berak egin zuen, ikusi zuen, elkarrizketa bat naziak eta beraien semeak eta hitz egiten horri buruz, ez, Hitler eta pasatu zen gauza guztiei, naturaltasun bateaz eta pasatuta, eta beraiek bestera batera ematen dute. Alemanin hori, ez? Hori daukate, baina ohituta daude hitz egiten horri buruz. Bai, barkamen ofizial bat eskat, bai. Ezberdina da, bai, ez dakar zer ikusirik gauza batek bestearekin, ez? Nik uste dut, baina... Baina nola eraman den gaia ere ezberdina izan da. Ezberdina izan da. Eta hemen kasuan nik uste dut, pelikula bat egiten denean, honei buruz, jende asko,
ez du nahi ikusi, beste batzuk ikusi nahi dute, gauza asko goten da naztatuta hor, ezta? Baina hala ere interesgarria eta batez ere egokitzapena ikusteko ez liburutik... Bai, nik uste dut horrelako gaiak eta egin behar direla, bai, jendeak ikusteko, bai, beste ikuspuntu batzuk, ezta? Ikuspuntu asko daude honei buruz, eta baina danak ezagutu behar dira, bai, ez bakarrik bat, ezagutu behar dira ezberdinak. Eta adibidez, kritika batzutan batzuk esaten zuten, ez? Ez zuten inoiz pentsatzen etakoak igual horrelakoak izan alzirela, ez? Beti hor daude batzuk ja karikatura bat hartzen dute horri buruz, eta ja, pum, ez? Segiduan, ez? Bai. Esaldi xume bat epintzen dute, eta karikatura bat, hau da, terrorista... bueno... Bai, eta hitz egin behar den gai bat da, azkenean hor ustea, azkenean egiten duena da hori, oraindik areagotu, aurre iritzi horiek edo... Bai, baina, bueno, bentsat nik uste dut irekita egon behar garela gauza asko hori buruz, hitz egiteko eta ikusteko, ez? Baina oraindik asko falta da nik uste dut horra puntura heltzeko, baina, bueno, bentsat jende askorek ikusiko du nik uste dut, ez? Goazen ikustera nahi baduzu trailerra. Nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? David. ¿Tu padre toca el acordeón? Y él también, es un artista. Umean nintzela, zerrendak egiteko ohitura nuen, zerrenda sentimentalak nire amaren hitzetan. Zerrendartan aurrena, Joseba, nire laguna. Eta Josebarekin batera, lehenengo leku hartan, Lubix. Bihar joango dituk. Etorri nahi badek. Erreparatu niri korutik. Minigonaz joango naiz. Eta pekatu mortalea. Bagaizki gina. David! Lagun batzukin etorri nauk, emango diataian ezaguera nahi baek. Mañana inauguramos el monumento a los caídos. Queremos que toques el himno nacional. Mejor se lo piden a mi padre. Erabakiarekin sartu nintzen borroka armatuan. Azkar erabaki. Josebarengatik. Etxeokoetaik. Bera han egon izan ez balitz. Edo atxarengana sentitzen nuen gorrotuagatik. David. Dena gaitxik, David. Dena gaitxik. Hola bukazitekek historioa. Amaiera zoriontsuaz. Baina nik ja ez diat nire buruan gainatzen. Prezio oso altua izan oan denontzat. Naretzat ere. Beti setitu nauk errudun. Bueno, hemen daukagu aukera euskalduna, filma, ea zelan joaten zaion, espero dugu ondo jatea. Bai. Ze gai oso zaila eta aber jendeak zelan hartzen duen. Eta orain pasako gara, Bretainan dira, hor kriston nazte porrazteak daude orain, ez? Bai. Baina, bueno, hemen kasuan ez, el día que vendrá, justo hitz egin dugu orain nazismoari buruz eta hemen joango gara horra garaira, ez? 1946 James Kent zuzendariak, Keira Knightley eta Alexander Skarsgård aktoreak eramaten du da filme bat Ridley Scott ekoizle bezala dagoela. Da Ridley Scott dagoen leku guztietan niretzat dutzat da, pelikulak egiten ditu bikainak eta asko zaintzen dudana, eta hemen igarri behar da derrigor berezkoa, ze bera dago, ez, produkzioaren atzean. Orduan, esaten dute oso lortua dagoela. Hemen Hamburgo, 1946an, txikituta, apurtuta dana, imaginatu, posgerran. Eta orduan, koronel britaniko bat joaten da Hamburgora, hiria pixka bat hobeto pintzeko, ez? Eta bere emaztea da, Keira Knightley, eta joaten da bertara, eta ez dutena pentsatzen da, berak ez dakina da, konpartitu behar dutela, etxeanan bizitzea,
aleman alargun batekin eta bere alaba arazoak daukanarekin. Orduan, zuk imaginatu, Britaniarrak zelan bombardeatu zuten, Hamburgo eta utzi zuten txikituta dana, eta bere emaztea hil zen hor, eta horrek alda batera bizitzea momentuan ez da erreza. Baina gero aparte bai hor, naiz eta beraien artean txarto, zeraman eta arazoak izan, eta Keira Knightley eta alarguna alemanaren artean bai sortzen da hor pasio mundu bat, osea que politika gerra daukagu, baina bai dago amodioa, hemen filman, eta jendea ari gustatzen zaiona da hori, tension sexuala hori, zaten dena bezala hor, denbora guztian horregotea, eta noiz eta jendeari gustatzen zaio hone, pelikulak denbora guztian igarten duzuna beraien kimika, baina txarto eramaten dira, baina hor dagoela, eta noiz esplotatuko duen. Eta hemen pelikulan jende guztiak hitz egin du eszena bategatik, denbora guztian eszena mundu guztia dakiena da, zatia botatzen dute, eta dana, nahi baduzu trailerra ikusiko dugu, bai? Conocerás a gente extraña en un extraño país enemigo. Rachel. Hola, Luis. Bombardeamos Hamburgo más que los nazis Londres en toda la guerra. Ha sido duro. Y para ti también. Para todos. La Comisión de Control requisa esta casa para uso británico. Es ist jetzt Ihr Haus, aber wir haben uns. Quizá no expresen su odio abiertamente, pero está ahí latente. Ten cuidado, no son como nosotros. Durante la guerra deseó la victoria alemana. Quería que volviera a ser como antes. Me falta mi mujer. Murió en un bombardeo. No me contaste lo que aquí me esperaba. No es lo que se suponía. Nada es lo que se suponía. Por favor, no te vayas. Tengo que hacer mi trabajo. ¿Saldrá bien? Todo puede empezar de nuevo. Bueno, ikusten duzun bezala, pasioa igarten da, Hone protagonisten artean, eta esplotatzeko hor uzten dute zer gertatzen da, zer gertatuko den. Baina, bueno, argazkia, bera aktorea gustatzen zaizu zuri, Keira Knightley, gustatzen zaizu? Bai, izan zen Natalie Portmanen... Bai, badakizu doblea, gero hasi zen bera egiten han beste gauza, eta dauka, gero eta gauza gehiago dago egiten. Bai, da, oso aktore, ez dakit, despresibitatea handia daukan aktorea, ez da? Bai. Eta, bueno, eta hemen, hori izaten izan bezala hori puntu hori ezin aterata berak sentitzen duena, eta hori epokako filmak eta Orgullo y Prejuicio eta horrelakoak eta berak egin duen bezala, ez? Bai, egia da, bai. Bai, peatzen, ondo gelitzen zaio, berai horrelako gauzak egitea. Eta orduan, batez be, Ridley Scott atzean dago eta igarten da. Igarten da oso ondo zainduta dagoela, eta nik uste dut, historia bera polita da, baina amodioa, batez ere nik uste dut hemen amodioa dagoela, asko horrez, puntua. Orduan, bueno, beste aukera ezberdina, ez? Eta hemen bai pasako garela, batetik bestera, ja, umeentzat pentsatu behar dago bai, umeentzat bai, eta daukate aukera
El Parque Mágico. El Parque Mágico estatu batuetan, bai, baina Espainia bai dago. Orduan, horrelako pelikula bat ikusten duzu, esaten duzu, hau ez da hemen Espainiekoa, eta ez da egin hemen gertuan, eta ez, pentsaten duzu, bai, Ilion, Paramontekin batu da, eta orduan, bertako animatzaileak, Pixarrekoak, Nemo eta Los Increíbles eta egin zutenaekin, horrela egin dute filma. Eta, El Parque Mágico ez dauka, konpetitzeko, aldu konpetitu nahi dute esan ezrek eta horrelakoekin. Beraiek egin dute, azken finean. Nahizetan Espainiako Ilion egon baruan sartuta, eta horri garten da, David Bisbal epini dute abestia, kantatzen bebai gainera filmekoa Tu eres la magia, eta da June deitzen da, kasualitatez protagonista, ezak dauka gauza asko, klaro, igarten dena amengoak egin dutela, baina hangoak kontratatuta, ez? Naztea da amengoak bai egongo dira, bueno. Orduan, animazioa daukagu, hemen Matthew Broderick, Jennifer Garner, Mila Kunis, agotsak, dana ingeles dago, klaro. Nik uste dut animazioan hain diru asko gastatzen duten, eta hain diru asko gastatzen duten nik uste dut beti egoten direla pentsatzen egin behar dugu ingelesez publiko gehiago ukitzeko eta gehiago mugitzeko, hori geruta gehiago entzuten da, Beste filme batzukin ere bai askotan esaten dute, ez nahiago dute aktore ingelesekin egin, horrela, klaro, hain garestia da filme bat egitea, beti zaude pentsatzen mundu guztian mugitzeko eta animazio munduan, argi dago hartu dutela dana, ingelesez eta claro, da ni parte batetik ematen dit pena, hemengo jendeak eta esaten duzu, ez? Azpitituluak daude, baina beti saltzeko, begiratzen, beti horrela egoten da jendea pentsatzen, ez? Bai, eta industria nagusia hor dagoela, ez? Estatu batuetan zinemari dagokionez. Claro, industria dano dakigun nondik datorren, zineko munduan, baina horrela azten bazara denpora guztian egiten du, hori da zirkulo bizizua bezala, esaten duzu, eukiko du aukera gehiago, ingelesez mundu guztian ikusteko, saltzeko, eta hori dana, baina parte batik, amengo jendeari ez diozu aukera ematen, eta orduan, hombre, pixka bat egon behar da hor, oreka bat, eta orduan, hau, batzaten dizudan bezala, dago zaio falta ezebez, kalitatea eta profesionaltasuna eta hori dana amengoak esaten dute bai, animatzaile oso onak direla, amengoak ere bai. Ez daukat ezer, baina, bueno, June protagonista da, neskatxo txiki bat, parke bat txikitan imaginatu zuena, eta benetan, derrepente, benetan agertzen zaiola, eta orduan dauka hori puntua esaten dena bezala sinistu, ez sinistu, hau egia izango da, ez da izango, baina batez ere, hemen pelikulan ikusten dena da, ez baduzula sinisten, ez dala egiten, eta orduan, azten denean ez sinisten, eta hau ez da egia, eta orduan, azten da desagertzen, eta orduan, ez fedea, eta sinistu, baina, umentzako aproposa hanbeste animali, kirikino bat agertzen da bai, kreston celebrea, eta dauka, osagarri guztiak, disfrutatzeko familian, eta ondo patsatzeko, baina, nik esango nuke, niri animazioak eta horrelakoak gustatzen zaizkit, horrelakoak asko gustatzen zaizkit. Baina bai gustatzen zait, pixka bat esperimentatzea eta gauza ezberdinak egitea, hemen zenba bedarritze egin dugu beste animazio klase batzuk gaitik, egin direnak hemen, da frantzin eta ez dakin nun, eta leku ezberdinetan egin dira, eta oso ezberdinape bai, Bai, azkenean beste erreminta bat da, gauzak kontatzeko. Hori da, pixka bat bai ezberdinak egin, ez beti estilo bardinean danak eta imitatzen beti, Odakizu zeinei, imitatzen, baina komertzialki horrek funtzionatzen du, dirudienez. Bai. Nahi baduzu, guazen ikustera, jendeak ikusteko, zerri buruz garen, hitz egiten. I see trees of green. Voila. Red roses too.
to myself, what a wonderful world. ¡Alucino! ¡El Parque Mágico abre sus puertas! ¡Oh, lo vamos a pasar de cine! 1, 2, 3, ¡roncad! Agárrate bien. Nosotros somos la magia del Parque Mágico. What a wonderful world. Bez, ikusten duzun bezala, da betiko marrazkia, Nemo eta Los Increíbles eta horrelako estiloko, ez? Puntua, zaten da Hori bezala, ez? ikusten da marka eta... Horrek ikusten da marka. Ondo iristen zait, niri gustatzen zait. Baina bebai, pixka bat, eman behar saio bebai, ez? Beste batzu bebai, huelta. Eta orduan, amendi pasatuko gara, bebai beste filme bat, parte batetik pentsatuko, jendea pentsatuko du, umeak ikusi aldutela, baina sakonagoa da. Animali bat dagoenean beti familiarra, ez? Izaten da filma, ez? Animali bat dagoenean. Hemen kasuan, bai, familiarra, famili guztiak ikusi aldu, baina sakontasuna daukana eta dauka beste puntu batzuk. Eta hau da, Mia y el León Blanco. Eta orduan, hau frantziko filme bata, Europan arrakasta kristona auki du honek filmak, egon dira 3 urte grabatzen Sudafrikan, 3 urte, Boyhood bezala akoratzen zara mutila grabatzen egon zirena... 12 urtetan zera. Hori da, hemen kasuan 3, eta neska bera Miana egiten duena 11 urtetik 14 urtera grabatu dute, orduan igarten zaio berari, 11 urteko neska bat, 14 pixka bat igarten da, ez? Bat ez ben erabe puntua hori, ez? Eta bera lehoia, bebai, klaro, bera lehoia, beraien artean bebai, transmititzen dute zelan beraien artean, bai neska eta bai lehoiaren artean, ez? Joaten den, da lehoi albino bat zuri-zuria, eta lehoien baserri batean Sudafrikan gurasoak bizi dira hor, eta berak hasieran ez du pentsatzen, baina egiten dira kriston lagunak, bera neska eta lehoia, ez? Claro, lehoia azten danean, eta egiten danean lehoia, esango dugu, claro, ezin da egon horrelako azke, ze beldurra ematen du, eta arriskutsua da, eta hor bebai tratatzen dago asko pelikulan, bebai, ehiztariak zelan hor dago, esango dugu trasfondo bat, pixka bat, jendeak konturatzeko zelako gauzak egiten duten, animaliekin, eta zelako ekonomia, eta hor zelako naztea dagoen, bebai, pixka bat ikusteko. Hau pelikulan zo interesgarria da hor puntutik, batez ere jendeak jakiteko zelako gauzak egiten dute. Bera neskak nahi duena da, ze, klaro, nahi dute eraman lehoia, ez? Bera, saltzera eta ukitzera entzerratuta, gero hiltzeko, gero egiteko badakizu, ez? Bera, bate badakiz zer. Baina berak nahi duena da lehoia libre azke egotea. Eta orduan, sabana guztia biak batera joaten dira hori lortzeko, ez? Bera, lehoia azke egotea hor Sudafrikan, ez? Ez da erreza hori lortzea, ze, klaro, interes asko daude, ez? Saltzeko, hiltzeko, ehiztariak, ez? Hor, ez? Interes asko daude hor, eta hori mundua oso zaila da. Eta orduan, hor irakutsi egiten diguten, nik hori egia esan, da gai bat, ez dudana menperatzen, zelako gauzak dauden hor, ez? Zelako... Sistema, eta zelako... Entzuten duzu askotan, ez? Zelako, ez? Barbaridadeak egiten duten, baina hemen, dirudienez, filman horre gauzak, 3 urte egon badira gainera bertan, imaginatu, ez? Zuzendaria da Gilles de Maistre, ez dakiz zelan esaten da frantziez,
baina hor 3 urte egon bada zenba gauza ikasiko zuen, zenba gauza ikusiko zuen, ez? Hori egiteko. Eta gero paisaia eta fotografia, ez? Bertako hori bazatea, izan behar da. Nahi baduzu guazen ikustera trailerra. Mira estos maravillosos animales, Mia. ¿Sabes la suerte que tienes de vivir aquí? Yo no quiero vivir aquí. Solo lleva aquí un mes. Necesita más tiempo. Ha nacido un león blanco en nuestra granja. Yo paso totalmente de un cachorro bobo. No necesito un amigo. Oye, deja mi pelota. Tienes suerte. Le gustas. Este lugar es tu hogar. Por primera vez desde que llegamos es feliz. Un animal salvaje es un animal salvaje. Ese león se quedará en su jaula. Puedes entrar si quieres. ¡Mía! ¡Salid de ahí ahora mismo! Has puesto en peligro la vida de tu hermano. Tiene que irse. Por favor, haré lo que quieras. Mía, se acabó. Se lo venderé al primer comprador que encuentre. Te llevaré al río Timbapati. ¡Vámonos, guapo! Y entonces serás libre. Mía se ha ido. La encontraré. Charlie es mi mejor amigo. No podía abandonarlo. Te quiero, Charlie. Mía y el león blanco, en cines 12 de abril. Bez, ez que dauka argazkiak eta animaliak eta ikusten direnak eta, ez? Bai. 3 urten lortu alda konexioa bea neska eta lehoiaren artean, ezta? Bai, denbora ematen du, bai. Traspasatzen du, ez? Aktore batek egin behar badu azte 2etan, 3 etan, 4etan. Hori ez da berdina, ez? Eta hemen bentsat hori daukagu. Eta orduan, orain, amendik pasatuko gara, ez daukan zer ikusi, ze danetarik gaude ikusten, baina orain nera behentzat dator, ez, filma. After, aquí empieza todo. Orduan, claro, nera behentzako bai egon behar da, ez, aukera, ez, bai. Eta hemen daukagu Jenny Gage zuzendariak aurkezten du, baina hau, ez dakit entzun da daukasun, Anna Todd Wattpad da plataforma bat, aplikazio bat bajatzen duzuna, eta jendeak idatzi egiten du hor eleberriak, eta doainik, hor idazten dute. Da honek, Anna Toddek, gaztea da, idatzi zuen One Direction Bai Bond, asko gustatzen zaion, eta mutilbo gustatzen zaion One Directioneko, Bai Bondeko, kide bat gustatzen zaion hor, eta berarekin fantasiak egiten hasi zen idazten, eta hau sortu zuen. Hau errealidadean. Errealidadean, bera fantasian, da beran bizitzako gauzakin nazte egin zuen, eta hau sortu zuen, esango dugu, hau protagonistak, eta da mutil bat, pixka bat izango dugu gaiztoa, pixka bat sekretu iluna daukana, eta badakizu honek esan da Las sombras de Grey, eta horrelako puntuan, baina nera bentzako, pixka bat gaiztoa, eta neska oso ona, oso argia, hanbeste ikasten duena, eta institutora joaten da, eta bere baino urte batzuk gehiago dauka, mutila, eta hasieran txartora ematen dira, eta gero bakizu kristona pasioa, amodioa, eta baina mutila pixka bat sufritzen dio. Betiko historioak izango dugu, baina nera behentzat, Los hombres de Grey horrekin puntuarekin jarraitzen, eta krepuskulokin hasi zen saga, honen mutila pixka bat ilunak, eta eramaten. Eta orduan, Anna Todd hau Wattpaden esaten dizudan bezala, kriston arrakazta eukidu. Zuk imaginatu zenba gazte egongo dinora idaztenean horrelako aplikazio, doainik dan aplikazio baten, ze horrelako gauza gertatzen badira, zaten duzu. Idazleak orain ez dute argitaletxeetan eta liburuak ateratzen, baizik, eta orain internetan idazten dute, eta norbait fijatzen bada, milaka daude horri idazten,
Bai, kompetentzian ditu da, baina bideak ere. Bideak ere, hombre, gero jendezkorek daude kontra, bai, horrelako aplikazioen kontra, esaten dute, bai. Nik hori bai ulertzen dute, dana doainik, idatzi doainik, dana doainik, nora helduko gara, ez? Bai, ez? Bai, kontrolatzeko bai, zailagoa. Zaila da, ze askotan doainik eta doainik idazten duzu, beste batzuk idazten dutenak eta nahi dutenak bizi horretaz. Bai, eta kalidadearen mugak ere hor da, bai. Bai, zaila da, baina bueno, nahi baduzu bazen ikustera trailerra. Hay momentos en la vida que parecen definirnos. ¿Verdad o atrevimiento? ¿Eres virgen? Te reto a que te enrolles con Hardin. Paso de jugar a esto. Pero ¿no se trata en realidad de lo que te lleva a esos momentos? ¿Qué haces? Me debes un atrevimiento. A ver, ¿cuál es su historia? Ten cuidado, Hardin es complicado. ¿Qué estabas soñando? Mi vida antes de él era muy simple y ahora solo queda el después. Bueno, ikusten duzun bezala hori, ondo pasatzeko, nerabeak eta, bueno, ez dakit zer esan, ez naizenetik nerabea, eskotan esan duzu, ikusten duzu horrelako bat, eta telebistan ikusteko, pentsatzen duzu, bueno, ondo pasatu aldut, baina ziur nago nerabeak ondo pasatuko dutela, Bai, beste aukera bat. Ezta? Hor dago beste aukera. Eta, bueno, guazen amaitzera, komedia batekin, bizka bat amaitu behar dugu pozik, eta komedia batekin, Espainiatik Carlos Terón, Lo dejo cuando quiera, daukagu, nik uste dut hau izan behar dela, kriston, umore bat, baina ez umorea konektorrent eta horrelakoak, ez. Bizka bat umorea argiagoa, zango dugu, ez. Honek inpabido eta esportu bien egin du zuzendariak. Hemen agertzen dira 3 aktore oso ezagunak, bueno, 3, gero Ernesto Alterio nirian beste gustatzen zaidala, Ernesto Alterio dauka papel bat hemen, baina mafioso diskotekakoa, bueno, kriston papera. Hemen agertzen da David Verdaguer, Ernesto Sevilla eta Carlos Santos. Eta beraiek egiten dutena da, bueno, daude, 30 urtera heldu behar dira, batek lana galdu du, besteak emazte gaia, bueno, danak daude pixka bat, como, ez? Eta zaten dute, ez dugu, ikasten eta ikasten egon gara, orain dana desastre, ez dugu irabazten dirurik, ez dakize, eta bateke pastilla bat, postasuna ematen duena asmatu du, eta proba egiten dut, eta zenera ja bizka bat, ez, kriston gauza arraroak ikusten eta posik, eta zaten dute, ostra, hau, hemen negozioa dago, eta joaten dira diskoteka batera, eta diskotekan azten dira saltzen, baina azten dira sartzen, Breaking Bad estiloan, en plan, saiatzen hor, zelan ez, saldu, eta Ernesto Alterio, diskotekako jauea denak, berak izaten du, venga, bale, nik, bueno, kriston astean sartzen dira, eta da oso celebrea filma, dauka, punto, esan nahi dut esan, ez superficialak, baizik, eta ondo, ez, landutako umorea, eta gero dauka numero musikala batzuk, bat dauka bentsat trailerran ikusten den, baina bentsat ikusi aldela, bai ez, trailer ezberdinak daude honi buruz, telebistan daude orain botatzen, berari buruz, eta nahi baduzu guazen ikustera, trailerra. El 23% de los profesores universitarios cobra menos de 500 euros al mes. Toda la vida estudiando. ¿Y para qué? ¿Este es tu proyecto? Es un complemento vitamínico. Potencia la concentración para el estudio. ¿Como una droga? Sí. ¿Pero qué haces? Se nos han pasado los 20 sin pegarnos una juerga. ¡Que no se nos pasen los 30! ¿Qué haces? ¿Y ahora te toca probar a ti? Claro. En 1 millón de años... Venga, que viene el avión. Oye, cómetela. ¡Arturo! ¡Yeah! Pero estas rulas son la bomba. ¿Quedan más? En el laboratorio. Pero no podemos tomar más. No hablo de tomarlas. Vamos a traficar. A ver, que una cosa es sacarse un dinerillo y otra meterse en un lío. ¡A los garitos de moda! ¿Quieres mandanga? ¡Mandanguita! ¡Canela fina! ¿Qué dices? Medio gramo, medio pollo, una pechuga. ¿Se encuentra bien, señor? Sí, no, imbécil. Tira para abajo. ¡Ya están aquí las rulas!
Le gustó la vaina, ¿eh? En cuanto prueben un poquitico nomás, le estalla la puta cabeza. ¿Plata o plomo? Se te dio el gallego. Perdona, es la Tinquín. Quiero que trabajéis para mí, que vendáis más. ¿Ves cómo es gilipollas? Voy, cogedme, ¿eh? Antes hacía lo que estaba bien y todo me salía mal. Ahora hago lo que está mal y todo me sale bien. Bienvenido a España, Pedrito. La clase acaba de empezar. ¡Bum! El unicornio tiene la pata rota. La tiene en carne viva. Anormal. Bueno, ikusten duzun bezala, ez, divertigarria emoten du, ez? Bai. Italiar remake bat da, Esmeto cuando voglio. Osea, que italiar remake bat da, eta dauka itxura gordo eta, totolo eta mea gordo y flakoko punto gagak bai dauka, eta ez, komedia umore totala da, eta ondo pasatzeko nik uste dut horrelakoak bai behar dibela. Bai, umorea beti ongi dator. Osea, que bueno, hemen daukazu aukera ezberdinak. Zer iruditzen zaizu? A ber, estrainaldiak? Eskaintza anitza eta guztiek daukate bere puntua. Bai ez? Dana daukate bere puntua. Eta batez bere, oraingoan daude adin guztiak, ez? Bai. Zango dugu, ez? Pizka bat, bakarrik faltatzen zaigu, igual nagusienak, baina, ez? Adintxoak, baina... Baina, bueno, danak ikusi aldira, ezta? Ezberdinak. Bai. Zein da gehien gustatzen zaizuna? Bagian azkenengo hau, esportu bai, ez? Ez, lo dejo cuando quiera, aplikatu bai. Nik ere bai nahi dut ikusi hori, baina ezke gaukago gogoa bai ondo pasatzeko, ezta? Bai. Ondo pasatzeko. Bai, deskonektatzeko eta... Eta batez bere, baina ondo eginda. Bai. Ondo eginda. Bai. Bueno, joango gara ikustera, ez? Bai, eta komentatuko dugu. Eta komentatuko dugu. Vale. Hurrengora arte. Hori da, segui bai. Agur.